Cocha.info. Gaur lehenik eta behin, koronavirusaren pandemia honetan, Osasun Bidean, erresidentzietan, garbitasunean, etxez-etxeko laguntzan, konfinamentuko txaloak, lan baldintza duin bihurtzeko borrokan ari diren, langileen lana aitortu nahi dugu eta babesa eman. Hortik aurrera, baita ere oroitu nahi dugu gaur Joaquin Beltran, Zaldibarko zabortegian lurperatuta dagoena, eta baita ere, azken urte honetan, Nafarroan, lan ezbeharren pandemiaren ondorioz bizitza galdu edo gaixotu egin diren pertsona guztiak. Lehenengo ideia da esatea langileon osasuna okertu dela azken urte hauetan. Eta okertze horretan prekarioagoak diren langileek pairatu dituztela ondorio nagusiak, hau da, emakumeak, gazteek eta migranteek. Beraz, horrekin batera, bigarren ideia da azpimarratzea Nafarroako gobernuarentzat eta Nafarroako patronalarentzat langileon osasuna ez dela lehentasun bat. Langileon osasuna erdigunean jarri behar dugula, langileok eskubidea izan behar dugula etxera bizirik itzultzeko. Eta bueno, hortik aurrera gobernuari ere salaketa, gobernu honek ez du gaur hemen gauden sindikatuekin bildu nahi, eta bestalde bere apostua da elkarrizketa soziala berriro hartzea, erabat klientelarra dena, ongi ezagutzen duguna UPNren garaitik, eta 2008-tik ona zen patronalari UGT eta Komisionesi 10 milioi baino euro baino gehiago eman zaizkio honen bidez, eta horrek ez du inolaz ere balio izan azken hamarkadako lan ezbeharren igoera saihesteko. Eta esaten duguna da, lan osasunari dagokionez, norabide aldaketa bat egon behar dela. Hau da, zerbitzu publikoak indartu behar dela. Gobernuaren aldetik kontrola indartu behar dugula. Mutualitateek eta kanpoko prebentzio zerbitzuak publifikatu behar direla. Ikusi dugulako pandemia honetan utxune handiak izan dituztela eta bakarrik lan egin nahi dutela txertoen kudeak eta tartean dagoelako etekinak ateratzeko. Eta horrekin batera, hirugarren eskaera da, Nafarroak eskumenak aldarrikatzea lan osasunari dagokionez. Ciao, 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 ciao.